badakizu nola izeneko tertulia edo mainguru, mainguru ezakit, mainguru ez dagoenez, tertulia honetan edo. Hemen izanen ditugu gonbidatu batzuk, dena den jakin ezazue zuek ere nahi duzuenean har dezakezuela hitza, nahi duzuena esateko, gurekin konpartitzeko nahi duzuen guztia, horretarako badugu mikrofonoa eta guzti, hortxe, beraz, etxean bezala, lasaitasun oso, nahi duzuenean zerbait esan, galdetu, azpimarratu edo, hitza eskatu eta listo. Hasiko gara orkestena egiten, ni Reyes Elintxeta naiz, eta moderatzaile lana egiten dut. Eta gonbidatuak hemen ditugu. Pello Martínez de Ulate, pilotaria, zinegotzia eta Euskal Herria. Hemen dugu ere bai Ruben Sánchez, bertsolaria, eta gero kontaktuko bizkiguzu sekreto guztiak eta bat. Diego Vázquez, bera musikaria da, Trono de Curas, taldeko abeslaria, Ana López, trontzalaria, ez duzu erramentarik ekarri gaudez. Eta horre inakila esan dugu, Euskal Herria, Aekako kidea, Aekako ikasle, gero irakasle, horren kontxendu kidea, eta arratsaldean. Eta hemen Joseba Beranide dugu, bere lanamisak eskuan hartuta, karikaturak, marrazkiak egiteko prest, ezakigu, zea gertuko den, zea aterako den, eta dena egin dugu. Aldu nahi dugu. Hau, jardunaldi batzuetan jokatzen da, gauko saio hau, euskara ikasi 21. mendean izeneko jardunaldiak, korrikaren inguruan eta antolatutakoak. Esan beharra dago, beste mainguru batzuk antolatu direla, beste herrialde batzuetan, beste hiri batzuetan, Bilbon, Gasteizen, Baionan, eta otsailaren 16an Donostian, San Telmo museoan, hor eginen dira topaketak. Horra ekako kideak, irakasle, didaktikari eta bestelako kideak bilduko dira, hain zuzen ere, hausnarketak egiteko eta hitz egiteko gai garrantzitsu hauen inguruan. Eta hoxe, gaurko maingurua izan eta beraz, saio honetako lehenbizikoa, eta hori iruditzen bat zaizue, helduko diogu gaiari. Euskara ikastearen inguruan bada mito asko, bada aurre iritzi asko, beldur handiak, eta egia borbilak diren beste gai kontu asko ere bai noski. Hemen aukera izanen dugu, hainbat kideren esperientziak eta ezagutzeko, eta norberak ikusteko ere zein puntutan dagoen ikas prozesuan, edo berak ere ikusten dituen gauzak berdin, edo ez, norberak egiteko hausnarketa propioa ere bai. Eta lehenbizi nik eskatuko nien gure gonbidatuei haien esperientziari buruz hitz egitea. Esate bateako, Pello, atxaldeon berriro. Onatu zaitez? Bai, zaudenez izanez zaudenez. Zu hasi zinen, euskara ikasten, nola? Bai, atxaldeon. Eta ni hasi nintzen 20 urtekin, ez? Eta hasi nintzen haikan zerotik, lehenengo urratxetik. Hasi nintzen unibertsitatean nengoen eta gaueko ordutegian juntatu nuen haikan eta hasi nintzen. Eta egon nintzen urte pare bat edo, eta gero utzi nuen. Baina berriro bi urte eta gero, berriro nintzen haikara, eta egon nintzen 4 urte edo. Eta, esan behar bat, oraindik falta zait desiente, euskara ikasteko nire ustez, baina, hortxe nago ez. Orain nago udaletxean,
ikusten beste modu batean, ez? Bai, irakurtzen, bai, itxe egiten jendearekin, eta ere, udan, hori barnetegiak egiten, ez? Eta hori, hau izan da, pixkanaka, izan da nire ikastroz profesioa. Eskerrik asko, Pello. Hemen dugu Ruben Sánchez, bertsolaria, arratsalde berriro. Zu ez zara Euskal Herrian jaioa, ezta? Ez. Bueno, izan zara pixka kasualia, baina izan nahi nintzen, gurasoetan dituzketakoan. Amaren familia bizi izan Gasteizen, Gasteizkoa naiz, eta tokatu zen eta dama batean zelu da Zaragozan, arrobatorio gara ginen. Familirik ezako da Zaragozan, baina hiru laboterekin familitzen Gasteizera. Eta etorri Gasteizera bizitzera, baina txikitan ez zure dinezio euskaraz? Ez, nik ikasi nuen aereduan, arkidegoan apaiz ikastetxe batean, ez denuen euskara askorik ikasi hor, oso gutxi. Eta areago, ez bakarrik euskara ez denuen ikasi, ikesan nukeneko gaizki tratatua zegoela euskara ikastetxe horretan, eta jente asko, inoretan euskaldundu jakina, baina jente asko gainera etzan atera oso euskaren aldeko jarrera batekin, ez? Eta gero barnetik dara nintzen, eta unibertsitate garaian nengoela, nik Oñatin ikasten nuen, Gipuzkoako herri batian, eta horre izan nuen niretzat, nire pizgarria edo izan zen, ez? Ordura arte euskara bakarrik ezagutzen nuen, era akademikoan nolabait esateko. Eta hor, ezagutu nuen euskara mundu bat, bultzatu ninduena, inbiriagatik, egia esateko, nahi nuen, ikusten ninduen euskaraz, eta nahi nuen nik ere euskaraz egin, eta euskaraz bizi. Eta hori izan zen pizgarria, esan behar dut, suerte handia izan nuen, tokatu zizerako, gazteagoa nintzen, bora manuen, ze ikasketek ez ninduten presio zen. Eta inguru bat, pisuan bazan euskaldun bat, bizi ginen ikasketek pisuan. Eta berarekin egiten duen euskaraz, gero herriko batzuekin hasi nintzen euskaraz egiten, eta horre izan duen puntu hori, ez? Ni beti esatik detenean noiz ikasi zen nuen, nik beti erantzuten dut, ikasi, EGB-ko lehenengo malean zer ikasiko nuen, hirugarren malean, baina benetan pauso erabaki horra izan zen, euskaraz egiten hasi nintzenean euskaldunekin, ez? Bentsat euskaraz egiten zutenekin. Eta orduan esatu honik izan zala momentu hori izan zen, 21 urterekin, gutxiko gabera. Eta orduan izan nuen sekulako egarria euskara ikasteko, nuen guztia egiten nuen euskara ikasteko, goratzen naiz sasoi batean, adibide bat da, kotxeko matrikula bat ikusten nuen, behartzen nuen ere burua hori euskaraz pentsatzera. Ez dut esan egin matrikula hori, baina nahi nuen beti pentsamentua etortzea euskaraz, eta euskara bat. Burmuina beti martxan, eta bertsolaria zara. Bai, horretan pizka bat abandonatu, ez eskatu bertsorik kantatzeko. Ez, bertsolari batek esan zen, ez eskatu, ez irratian ez elkarrizketetan, ez dira, horraino gaude, beti ezek eskatzen digulako, ez dizut eskatuko. Dena hori bertsolaritza eta eskartzea, ez, ez da egia, maila gorenean zaudela, ez, Pertsona batzen dena, bera. Baina bai, bueno, ez da, nik esan duke euskararekin dagoela mito asko, ez? Esan dut, euskararekin zalea gana ez da euskara bera, bezik, eta askotan ingurua ez da, bizitzara inguru hartatun batean, agian, komunikabideak gehienak egoraz daude. Esan dut, dala alegin extra bat, ez? Nik joan manitza Euskal Herri, Euskal Herri horretara joan beharrean joan manitzean, etor gara, esango dut behar gara auto. Igual ingeles ez egin ondo
ematen di batzutan, pentsatzea hori bakarrik gutxi batzuen esku dago, euskara ikasi eta gero kapaz izatea, zure jardun normalean euskaraz normal aritzeko. Hori da, edozeinek lortu alduen zerbait. Gertatzen da, denbora dala eta inguru bat askotan oso gogia. Zuk suertea izan zenuen, esan duzun bezala eta barnetegia etxean bertan zenuen. Bai. Eskerrik asko, Ruben. Aurrera zintuko dugu, eta hemen Diego Marquez dugu, Trono de Judas taldeko abeslaria, eta kontetu zu noiz nola hasi zinen, euskararekin. Ni uste dut hogei urterekin edola hasi nintzela edo gainen lehenko txarra bat aktibo kampion lehen zegoenean eta izan zen pixka bat toma de contacto pixka bat eta bere, gazte dutxi nuen eta Bazakiko zurte beranduago dela, hasi nintzena ikan, eta ikan guztuago hasi nintzen. Ez dakit, ikasten genuen, omentsuak bezala. Orduan, dena zen jolasa eta barra eta ez dakit. Eta nik dut horrelako ikasi nuen, hobeto, baina bigarrena, eta urtearen uda bakoitza, jaten nintzen barnetegi batera, hori gau gaztez, eta horiek ziren nire okorra bakarra. Eta azkenean, egon nintzen 5 urtez, euskara sakonean sartuta eta dena ematen, baina hori da batean Zoitzarrez, nire familian, ama hizkuntza, gaztelania da. Eta, herrian gutxi batzuek zekiten euskara. Eta zekitenek ez zuten gehiagik erabiltzen. Lezagoa naiz, Lizarraldekoa. Ordua, ikasketak ere gaztelaniaz egin dituen, herrian, Lezagoen bai Lizarran, eta horrela, nik esan galuke, hori 15 urtekin edo, piztu zitzaidala euskara ikasteko gogoa. Garai hartan, banituen bi lagun, euskaldunak zirenak,
oporretan edo asteburutan herrira etortzen zirenak eta biak hori ziren euskaldunak. Eta gogoan dut, normalean gure artean beti gaztelaniaz egiten genuela, baina, klaro, haiek batzuetan euskaraz mintzatzen ziren eta onartu behar dut, momentu horietan, alde batetik, amorru puntu bat sentitzen nuela, ezta? Ulertzen ez nuelako, baina beste alde batetik kriston inbidia sentitzen nuen, eta nik gaur egun pentsatzen dut hori izan zela, inbidia hori izan zela nire hasierako motivazioa euskara ikasteko. Eta, 15 urtekin edo behar hori edo nahi hori sentitu nuen, baina 17 urte bete arte edo nuen aukerarik betetzeko. Bai, 17 urte nituela edo herrian sortu zen talde bat euskara ikasteko gogoarekin eta hasi zen herrira etortzen Lizarrako Aekako irakasle bat, astean 3 edo etortzen zen, eta horrela hasi ginen. Zoritzarrez, ikaskide batzuek utzi zioten klasera joateari eta taldea desegin zen eta ikastaroa bertan bera gelditu zen. Eta hori neguan bazen, udan, abuztuan, zuzen ere, herriko 4 lagun animatu ginen Lizarrara joatera trinko bat egiteko. Eta, 15 eguneko trinkoa izan zen eta izugarri gustatu zitzaigun. Eta momentu horretan ikusi nuen, pentsatu nuen, euskara ikasi nahi dut. Eta iraila horretan, Iruñara etorri nintzen magisteritza egitera, eta Barainainen nengoen bizitzen. Eta Barainaingo ikako euskaltegian eman nuen izena, Zahatze euskaltegian. Eta euskaltegi horretan 4-5 ikasturte eman nituen. Eta handik atera nintzenean, nik uste bai politan eukala, baina ere gustatzen zitzaidan pixka bat askatzea edo, eta pentsatu nuen, orain barnotegi batera joateko ordua, ailegarria. Eta hori egin nuen, Lazkaoko barnotegira jo nintzen, 4 hilabete eman nituen barnotegi horretan, eta jarraian Ondarroko barnotegira, Aekakoa zen. Eta, Aekako barnotegi horretara llegatu nintzenean, 2 talde besterik ez ziren, eta ni zuzenean sartu nahi duten ega taldean, eta horrela, gehiagi pentsatu gabe, hasi nintzen ega prestatzen. Eta urte hartan nuen lortu, baina oso posible nuen lortutako mailarekin eta utzi nion euskara ikasteari. Eta 7 urte eman nituen euskara ikasi gabe, eta 7 urte horietan nire euskara maila kriston beherakada jasan zuen, eta berriro itzuli behar dut. Eta Lizarrako euskaltegira itzuli nintzen, eta nengoela jakin nuen ni irakaskuntzan lan egiten, aukera neukala birziklaje ikastaro bat eskatzeko. Eta zen urte bateko ikastaro bat. Eta, esan nuen aukera ezin hobea galiretzaten eskatu nuen, proba batzuk zizkidaten, eta hurrengo ikasturtean hasi nintzen, eta han Zubiarten eman nuen ikasturte osoa, oso gogorra, niretzat, nahiko gogorra izan zen, baina horri esker bero errotan ditu nuen, eta guztara editu nintzen, eta horrela gutxi gora bera, galdu nintzen da. Eta orain irakasle lanetan zabiltza? Bai, ega lortu nuenez, horri esker, orain ari naiz eskola batean, haur hezkuntzan, eredua, baina euskara irakasle. Horri esker, bai, eta hori oso da niretzat. Imaginazazu euskara ez jakitetik euskara klaseak ematera. Primera, eskerrik asko. Eta nireak esan, zure amodio historioa euskara
transizioa, seigarren biziko urteak, dana irakiten, borbor, jendea, euskara, horrela zegoen pelikula. Eta, segurazki, hemengo zentenok ezagutzen duzue, orain zezenak non gordetzen zituzten. Zezenak gordetzen zituzten, arraun eskola nola dagoen, eta arraun eskola, antxe zezenak, eta hori lehen etzen horrelakoa, hor baziren ereik batzuk. Eta hor zuten guardia zibilen guardela. Errotrazal guardia hor guardia zibilen guardela. Eta hortik egin zuten, esku urtata segurazki, alde zuten guztiak. Eta hori okupatu zen. Eta hori baziren eta biziko klasean. Eta biziko klasean egon nintzen. Koñazo gutxa. Euskara ire laguna, horako totxo hotel handi bat, metodologia aldetik gura, ez zegoen jasaterik, ez zegoen jasaterik. Baina gura zegoen, ez zegoen beste aukerarik, eta antzegoen. Eta behar zegoen ginen hori etzala bidea. Benetan euskara nintzeko, egin berzala erretu azkartu, eta beste modu bat ez ikasi. Eta oso tribuna lagunean, egon ziren horrek aldaketa desete, klaseak emateko moduan, eta tokatu zizaigu esaldiak buruz ikastearen konturi. Pantxo, zehar izan hor lurrean agazteka? Eta beste operazio. Betarrako bilen abi! Horrela ikasi genuen. Eta ikasi genuen bida batean. Nik nire esperientzia betzatu bida. Eta biziko hori, parte hori baztera eruzita, kuarteleko parte hori baztera eruzita, trinko bat, 4 orduko trinko bat egunean, urte batez, Lazkaun duen hilabeteko ikastara eta bukatu zen. Zer nurek ez eskozuen gehiago behar izan du. Orduan, kontua da, gara ezberdinak ez, beste pasio bat agian, ez da? Ikasi behar du, ikasi behar guztatak. Bazegoen idea bat oso importantea. Hori, pixka bat, garaiak nola aldatzen bilen eta ikusteko importantea. Bata zegoen, gure artean idea bat, gu guztio markatzen ditugu ez da. Gu, esaten genuen, Euskal Herria euskaldunduko da herri ekimenez. Hau da, herriak, jendeak, parte hartuz euskaldunduko da, bestela ez da gertatu. Eta helduok dugu ardura pare bat. Dugu ardura ikasteko, eta dugu ardura irakasteko. Eta baziren konzeptuak herri irakasle. Horrela ikusita, grazioso eta dela, ezta? Herri irakasle, eta horrekin esaten genuena zen, gure ardura etzala bukatzen ikasten genuenean. Gure ardura berri bat hasten zen euskaldutzen ginenean, beste batzu irakatsiz. Orduan, suposatuz, niri irakutsi didate, baina nik beste 10, 20 irakutsi badie, horiek eraberean beste batzuei, idea nagusi horrekin egiten genuen, eta duak euskara ikasi, eta zerbait eskaintzen dugu duanekoan, zinitzen klase baten. Eta, klaro, erabiltzeak ekartzen du gaitasuna eragotzea. Beste eragotzea gertatzen da, haran kontatu dugu ikastezu, nire dugu eltatu behar duzu, gaitasuna ikamustu dutako. Bestezu hori. Beraz, beste gai batzuk, beste pasio batzuk, beste idea batzuk, tokatu zuten eta horrek markatu duten. Kontatu dizut borkatzeko, badago beti karta bat, basoak gainizka egiten duen, ez da? Momentu batean hartzen duzu erabakia esateko, euskara ikasiko. Eta hori kontutan dira flash moduko batzuk. Betzat horrela gogoratzen duzu, gero egual, flash moduko batzuk. Nik kontatuko dizut, zer noiz izan duen, euskara ikasiko dut eta letak irazioz. Urte haietan, urte berezi haietan, batzarrak, zerak, gure batek gabe zen. Bizi ginen horretan. Eta, egin zen Hernani, euskal informatika da, eta biziko biletako oineritzen. Asobrada modu bat. Eta, kristo eta, uste ditut, Armaia, atxegu delo, serio, euskal kondotura errekundua, serio zen. Eta, Maian, bilagun, atxegu, gudara antolatzen. Euskal, eben gabe bizan, ez da? Eta, ara non, nire arditurerako batek,
euskaraz. Ni guzti, ez zen ulertu ez. Euskaraz. Claro, gure gotzapeatik ura zen. Hostia, euskaraz. Eta orduan maitik, bukatu zuenean, esan zioten izuntzeko. Esan zen izuli. Eta bestea, bueno, gerora hori maitazen itzuli, gure izkuntzarik, ez dut itzuliko, zuek duzue, itzuli, kontatu zen kristoren txago. Baina zenuenak egizun itzulera. Besteak ikatu zen, itzuli. Fototzen kristoren. Eta hori espesatu nuen, ostia, nerea da, nik dut problema. Osea, bera dago beranean, bera dago bere hizkuntza erabiltzen, eta gu gara berari hori izan guztetan dutena. Ez naiz ni izango beste bati inposatuko diona nabatzei. Eta hori izan zen niretzat, erabaki zento hartzeko flash. Flasha edo unetxoa edo momentikoa, zuk hori aipatu duzu, aipatu du ere hor inbidia edo momentu hori, ez da? Lagunei ikusita eta entzunda, nik ere nahi dut, zagatik ez. Zuek besteok sentitu duzue harako momentu berezirik, harako flashik edo... Bai, nik uste horregatik, hasi nintzen edo hasi ginen guztiok ez, ni behintzat, eta ez, da gure hizkuntza Euskal Herrian bizi gara, da Euskararen herria ez, eta hori urtekin eta ez nintzen nire hizkuntza, eta egin behar dut zerbait, eta horregatik apuntatu nuen. Izan zen nola momentu klabe bat nola non esatzen dut, ui, hau edo izan zen prozesu. Ez, batetik bestera pasatzen ez. Betidanik, nintzen buruan hori, noizki, baina bai, nera man urte batzuk pentsatzen, ikasi behar dut, eta ezkenean hori urtekin hasi nintzen. Zeuen ustez, zergatik urbiltzen da jendeak euskerara eskolan edo edukan gaur egun? Koherentziagatik, maitasunarengatik, kariñoarengatik, edo izan daiteke bai, praktikotasun bila, ez da? Halako lan bat eskuratzen nahi dut, hemen Nafarroan egia esan oso gutxi, halako motibo gutxi izanen da, kasu. Baina, zergatik urbiltzen da jendea euskerara? Uste dut dela, Euskarien maitearen gatik, nik uste dute, adibidez, gustatzen zitzaidan, eta ez da zergatik, baina hor barruan zegoen nahia hori eta hori. Barruan zer eman hori ez? Eta baten da azalera. Hori hasizkoa naiz eta han ez pentsa ez da lan asko gutarako oso baliogarria da nik euskara. Beti notifikatzen da hori, funtzionario izateko, behar da bat, ez da guztiz egia. Eta alare perfil ezberdina daude, urbiltzen dira batzuk, agian irakaskuntzan edo zenbait lekutarako behar dutelako. Eta besteak da, asko mahai honetan eserita dauden guztion kasua, sentitzen duzulako, nahi duzulako. Euskara falta zaizu eta euskara nahi duzu. Eta hori da motivazio hori handiena. Beste motivazio hori dagoenean, lana eta batzuek ala igual hasten dira pizgarri horrekin, lanari begira, baina gero aprobetxatzen dute eta gero gustoko dute, ez? Eta hori, baitzen erdi, ez? Hori oso ondo dago. Eta beste batzuk hor dira, ni irakasle izan nahi zanekan, eta banoen funtzio
funtzionarioen talde, izan dituen funtzionarioen talde batzuk, eta batzuk zeuden, ez zutenak egon nahi. Eta orduan, batek mati esaten dira, 9 urratxean zegoen, eta 9 urtero, gainera, horri, mingarria ere pixka bat bada, berari ordaintzen zioten, euskartegia eta gainera lan orduena aparezan, otxoi bat, zuetako edozeinek oso gustora hartuko duken zerbait euskara ikasteko eta beste 11.000 guztiak bai igual, gutxienez euskara ikasteko. Eta ez zuen euskara hitzegin nahi. Eta nik esaten eske zu, nahi eta ere, inoiz ez duzu lortuko, ez duzu hitzegin nahi. Eta nahiz eta bakarrik azterketa gainditzeko izan, azkarra hori duzu euskara pixka bat erabiltzen dut. Eta, horako kasu gutxi batzuk ere badaude. Han behintzat gutxi batzuk badaude. Euskara ikasi eta gero goega atera, eta gero bera izutena erabilina. Ez da, eredu barria, Baina existitzen da, nagian ez horren beste, baina bai, kasua. Eta inguruak ze garrantzia du, esaten aterako peiozu pilotaria zara, pilota munduan, zorionez, euskaldun asko, alde horretatik ikusten zenuen zeure buruak aso tokitik kanpo, euskara ez jakina? Bai. Agian, hau izan zen, beste motibo bat ez. Bietan ibiltzen, eta mugitu dut asko, Gipuzkoan, Bizkaian, ez dakite. Eta, eskenean, guztia aldageletan eta hori, euskara hitz egiten, eta ni nire gauza pentsatzen ez. Eta bai, eta gero urtekin ja nintzen profesional mailan, eta gauza antzekoa. Eta mundua, iaia portzentaia, baina iaia guztiak euskaldunak eta lageletan ditzen da asko, eta entrenamenduetan, eta bai, eta hau zen agian beste gauza bat, euskara ikasteko. Beste pizgarri bat ez? Denak euskaldunak eta gainera batzuk euskaldun kodifikatuak, ez? Hola, bertzeko eta zaila kaso. Oso, eta, zu ere, herri kirolaria, trontzan aritzen zara zu, zergarekin eta gogorra izan da, ez? Eta horre, herri kirolen horretan ere, euskara erabiltzen da, ez? Ez dakit nire kasuan, lehen aipatu dudan bezala, hasi nintzen euskara ikasten 7 urtekin, ez? Eta herri kirola asko beranduago ezagutu nuen. Duela 8 urte edo, zinen herriko lagun bat eta biok arpanan edo trontzan. Eta gero gero eta gehiago gustatu zitzaigun, eta orduan ingurukoek animatu dituzten txapelketetan parte hartzera, eta orduan Nafarroako federazioan, federatu ginen, herrikirol federazioan. Eta horregatik esaten dut, federatu nintzenerako nik maila neukan hitz egiteko, orduan ikusi nuen herrikirol munduan euskara barra ibiltzen dela, ez da, eta normaltasunez hasi nintzen hitz egiten. Eta, hori hasieratik ikusi nuen, harreman hori ez, herrikirolak oso lotura estua dauka euskararekin, federazioan adibidez arduradun guztiak euskaldunak dira, kirolari gehienak euskaldunak dira, epaileak euskaldunak dira, iztegi bera, dena euskalduna da. Orduan, hori, nik ikusi nuen aukera, nire euskara praktikan jartzeko, hori esan zen nik nahi duena, orduan, oso aukera polita sortatu zait, eta hori handik aurrera, deitzen badidate, euskara zaintzen gara, edo besuak bidaltzen badidate, edo
mezu bat, edo ohar bat, edo zera, nahi duzuna. Dena, gure harremana da, dena euskaraz. Eta bai, nik ikusten dut, alde batetik, euskarak lagundu didala herri kirol mundua hobeto ezagutzeko, ez? Baina beste alde batetik, herri kirolari esker, nire harremana euskararekin estuagoa. Dela, duan bai, oso harremana polita, azken finean. Eman eta jaso, hori. Diego, eta, bueno, euskera eta musika eta euskera hitz egitea, euskera hitz egiteak artetik zabaldu dizu, edo, ez dakit, publiko berriak, edo, zabaldu dizu, edo harreman berriak egin dituzu. Egia esan, abesti batzuk euskaraz egitea da hori egitea ez, eta gehiago ikasten duzu eta gero eta hobeto egiten dituzu abestiak eta Ezagutzen dituzu ere, eta ezagutzen dituzu ere bai, ez, euskal kantarien, euskal musikarien lanak, letra, kantak. azken finean zuten duzu gehiago gehiago ikasteko eta estrukturak eta Ezagutu duzu hola euskal musikari edo talderik bereziki gustatu zaizuna? Kantik euskara jakin ondoren, deskubritu du? Bai, Oie, izan dituzu euskarazko, bai, euskarazko. Aizu eta orduan, artelean haikako dute diba, ikasi, eta oso horrek direlako eta dena ikusten direlako bidean zain. Dita ez osteitena, baina prozesu hori nola gogoratzen dute edo nola bizi dute zuek sufrikario txeizata edo horrek ez izan, ez dakit diverti bat da, bai gogorra bai, eta gure bibatea, eta zekitzen bat bibatea, edo gainera kotxea duran izatea beste batera gaziko eta zekitzen bat bezala, gandetunak ere eta diverti bat baditu, ez? Euskara ikastea. Bai, gogorra da. Baina nik uste dut, badaudela gora bera. Hasi zara, haekan, eta hilabete bat edo bilabetan, jode, badaki zerbait, eta badaki izatea... Hasierako hoberea. Hasi zara gehiago ikasten, eta burua, gero eta gutxiago. Ez dakit ezer, eta baratzen da, eta itxenekin beste jendearekin, eta nik uste dut nahiko arrunta dela prozeso hori ez, hori gora berarekin, eta gainerari hasi nintzen eta bero gutxi, bero betatu, eta naiz hori gora berarekin, eta hori, Nik uste, hemen gaudenok, gara maila batera, iritsi garen euskaldun berriak, eta orduan oso pozik gaude. Esan gaude, badaukala, niretzago gozamena izan da, euskal ikastea. Badauka, esan dute bit parte, ez? Bat da akademikoa, eta hor, batzutan igual gozara guztolago, talde jatorra daukazulako, irakasle jatorra daukazulako, beste batzutan aspertzen zara, beste batzutan asko aspertzen zara. Baina hori da akademikoa, eta hori pasatu behar dago, normalean bintzat pasatu dago, zaitezke igual baserri batera edo oso inguru euskaldunera, eta euskaltegi batetik pasatu gabe ere ikasi gara euskara. Normalean denok, joaten gara euskaltegi batera. Baina gero, nire kasuan,
lehen momentikoa aipatu duzu, nik lehen esan hori, oinatik joan nintzenean, lehenengo pertsona bat etorri zarean niri, besterik gabe eta ezagutu gabe, ez dakit ordua galdetu zidan edo zer, baina euskara. Hori izan zen, momentikoa. Ez nahiz zehazia gogatzen noiz izan zen, baina ni harritu ninduen, zan lehenengo aldia, 2008 bat urte ninduen eta lehenengo aldia zen. Eta geratu nintzen harrituta, eta geroztik izan zen erabaki nuenean euskaraz egitea, orduan hasi zen gozamena, benetako gozamena. Euskaltegikoa eta barretikoa oso momentu honak badaude, seguru asko danok ere, ez da egit, nahiz da igual afarietan izan, botegoan, honik ez da egit, egon dira momentu honak, baina euskaraz hasten zarenean egiten, orduan hasten dira benetako momentu honak. Konturatzen zara, ea euskaraz egiten duzu. Egitzen zoazela, zure mundutxua euskaraz. Lehenengo, baugazula pare bat, hasieran pare bat lagun, gero 3, gero igual 10, beraiekin egoten zarenean euskaraz egiten duzu. Eta ikusten duzu telebista, eta gero eta gutxiago gustatzen zaizu gozatzea. Telebista hori burua, bokaria, adizte, gozarroz. Hori benetako gozamena da, konturatzen zara munderatzen duzula gozatzeko handia. Hori zenbat eta lehenago eman pausu hori, horrean eta lehenago azten da gozamena. Euskaltietan askotan gertatzen da, ikasleek esaten dizute, eske nik ez dakit behar baina, nik ez daukat beharrezko nivela soltatzeko, askatzeko, zera, esan. Ana esan duena, ez. Eta ni beti esaten diet, ez du badaukazu lehenengo urratxetik nego dut. Da, lotxa. Ez da maila, inoiz ez daukazu beharrezko mailarik euskaraz askatzen hasteko. Hori inoiz ez da, hori lortzen da euskaraz egiten duzunean. Erabiltzen duzunean orduan lortzen da. Lehenago ez, eta baldin bazaude momentu horren zai, orduan inoiz ez da egitxiko. Hori gara da, ez da, ikasteko erabili egin behar duzu, erabilia izateko ikasi behar duzu. Ez dakit, gurpilin moduko bat, ez da? Horregatik, esperientzia bat ez da. Ez da, eta ez diozu zu inoiz garrantzirik ematen horri, ematen duzu garrantzia ulertzen dut edo dut ulertzen esan duen. Ez nola esan duen. Pero ez hemen egon da alako, esan nola verifikatu ere, puritanismo korronte bat, gauzak esan behar dira ongi edo ez esan. Hori error da, horregatik ez. Ikasten da entzunez, pila bat, zer hori ikusten duzunean beste horrek nola egiten duen, esaten duzu, hori nik ere egiten dut. Entzun egiten duzu. Eta gero, izan egiten duzu, losari gara. Elburu bakarra da, ulertuko dit, edo ez dut ulertuko. Orduan, eginak egiten dut ulertu ezateko. Eta du gara, zerun, lehen urratzen ez duzu diskurso daukako, hori logikoa da. Baina lehen urratzen gauterak ematen izkizu, oinarrizko komunikazioak euskaraz egiteko. Orduan, horrean disziplina funtsezkoa da. Orduan, ikusten duzunean ikaslera. Gogoz datorrena, motibatua datorrena. Eta gainera, horrelako joerak dituena, horrek eziko du seguro, bai, ala bai, eta dita. Ikusten baren baduzu, sobera motibatua. Eta zabantzakin, horrek eziko. Gaur da eguna, gaur da eguna, kaleak gero, beste urte, zuzela jende pasatu dago klasetan, egin izenak ez dut nagoan. Baina beraiek
Eta orduan, ikusi eta iru. Ezagutzen bada, euskaraz hasiko da. Euskaraz hasiko bada, gaizki pasatzen dute. Ustez hori gainditu behar duzuen. Hori ikusizkoa da gaindizta. Berdin da, nola esaten diren gauza. Berdin da. Importantzia duen bakarra komunikazioa. Esan nahi duzuen hori besteak ulertzen duen edo ez. Eta besteak esan duen ulertzen duzuen edo ez. Beraz, ustez baikak oso kriterio honez, bere indar pedagogiko guztia kokatzen du komunikazioan. Eta ez, hizkuntzaren alor formalean. Hori den konzesiba, edo perpausa menpekoa, edo ez. Horrek ez du importantzia. Importantzia duena beste. Beraz, nik hori aurko hori emaneko dizuet. Hauzi zituak, importantzia hori da. Ikusi dugu jendea, jende interesgarria, edo jendea Finlandiatik kurso bat ematera, gaztelania pixka bat dakiena, eta gero jendea gotzera berarekin, eta hori egintzen da, bere gaztelaniarekin, eta osatzen dugu, eta bai, inork ez dugu esan dugu, eta bai zintzite horren. Interesantzia eguna da, jakitea, zer esan dugu, eta gordo, ez da zuen kontatzea. Eta progresatu zuzanean gandela da, hau izkabak bizago ezen bestean egin jakin. Baina, motivazioen historia, bai aldaketa bat gertatzen ari. Bizka perspektiba dugunok, zer motivazioak zeuden duela hori eta zer motivazioak dauden orain ezberdinak dira guztiz. Ustez, bagatoz momentu historiko batetik, non askatze horrek ekarri zuen bai entidadea, integrazioa, motivazio horiek oso indartsuak izatea. Gaur egun oraindik ere batzuentzat indartsuak dira, baina horiek apaltzen dira. Eta logikoa da, ezin da Euskal Herria, Euskalduntzea planteatu soilik motivazio identitarioekin. Badaulako jende pila bat inoiz izango zuena motivazio identitarioekin. Baina jende hori ere behar dugu Euskaren da. Orduan, hizkuntza bat ikasteko, edo identitatea, hizkuntzak identitatea bat izo, edo ez dela alor pragmatiko dago. Hizkuntzak zerbaiterako balio behar du. Orduan ditugu politiko ostia hauekin, ez bakarrik hemen, leku guztietan, motivazio pragmatikoak inklusituak direnez, hizkuntza politikaren bitartez egiten direnez, eta horiek ez dituzten ez egiten, ez dira indartsuak motivazio pragmatikoak. Orduan zer egin behar dugu, ostias, baztertu aurrera hori ez. Badago modu bat, hizkuntza politikatik aparte, pragmatismoa emateko, da, dakigunok erabiltzea. Kupidarik gabe. Esplikatuko dut hau. Zerratek izenak, esaten zuen, akuñatu zuen termino bat, oso importanta dela da, elebakarraren diktadura. Eta, karo, hizkuntza bakarra dakizunean, mundu guztiari inposatzen diozu zurea. Zu bakarra dakizunako. Elebakarra diktadura. Orduan, elegituna da, moldatzen dena. Nik biak izagutzen ditudanez, zure diktadura horren menpen agoni. Funtzionatu beharko genuke gehiago, elebakarra zara. Euskara, eta zuntuz problema. Eta orduan, pragmatiko bihurtzen da. Orduan, behar dut, nahi bali bat dute ez da. Horrek exigitzen digu, euskaraz bizi nahia, eramatea, era intensoa. Arzen ditzen. Euskaraz bizi nahi izate hori, euskaraz hitz egiteagatik pozik eta arroa jendearen aurrean. Garai batean esaten zen, euskara prestigiatu behar da. Jende asko, aurreko belaunalditakoek asko sufritu zuten, ez da horregatik beti mespretsatuak izan zirelako, euskaldunak izateagatik eta beharrezkoa izan da, beharrezkoa da, gaur neurri batean, ez da, euskara prestigiatzea eta arroa agertzea mundu guztiaren aurrean, eta euskara egin erakargarri eta nahi baldin baduzu mundu hau ezagutu, eta horri, ate guztiak zabalik dituzu eta. Hemen dugu
Eta orain uste dut, somatzen dugu hemen ditan, ja zerbait esan nahi diguzula, edo erakutsi nahi diguzula. Hor duzu mikroak eta duzu speech bat eskaini edo azartu zer egiten ari zaren edo. Bueno, ez dute zer asmatu, egia esan bakoitzaren txandaren eta esandakoaren badira, espazio guztiago betetzen. Guan egia esan, ez da egin duken datetik hartzen pixka bat zer hartatu dut hemen. Baina, bueno, hainbat ideia bildu ditut. Era, orain dela nasian eta kaotikoan daretzen dira, baina, bueno, igual dut biletik egiteko den, pero gogotetik behintzat, kontua da. Kontua da baitz, bilduta dago, apelioren unibertsoa. Nola udaletxean lagunekin ikasten eta horietak kontuak, nola ekarri dionen Euskal Herriko lotura hori, ez da batuta nolako gora berak izan. Rubenen ibilbidean, nahiko mugikoa izan da hasiera batean, Zaragoza oinatik Galmentegian, gero beste idea batzuk ere bildu ditut, adibidez Gertsa ikasteko zadik arrozerik edo modurik beharko balu, ikatarra konozela, baina Euskal Herrian ezinbesteko aztela berentzat Euskaraz ikastea eta herrian eta herrirako izango zelako zerbait egin da. Gero beste bat kontzeptu ere, modu edo sistema akademikoaren astutasun hori eta aspergarritasun hori, baina gero hori berean Euskal Herria izanzik batzuk divertigarria eta gozoa ikasarritu. Baina, gutxi gara hola izan da, nintzen du amaren bidea, nagozuk betzen ditunean, dela badera gaia ikasteko, gero aikaren irakasleak herria joan dutela gero bera bizarrara, gero garen ikasten, ondartuta bere ega aventura horiek, eta hor egun aurre eskola aurrekin eta nola herrikiroaren munduak behartu duen behartu dugu bultzatu. Bintzate horretaz jabetu dela, mundu euskalduna dela, eta Diego, hasierako pausuak, Arturo Kampionen, gero haikan jolazten, gero Galmentegiak batuko ezala, eta herrian eta kalean, musikarekin ez dugu egin arte, eta musikak nolabide izan da bide bat Euskal Galmenarteko, bai musikan zuten, eta arazkiak bidaltuz. Sustaien kontu ere, Iñaki, bueno. Bla. Era de Michigan aquí nada, voy a la verdad. Komentatzen, kontzioen betaurrekoan, gero hainbat kontzeptu euskararen komunikatzeko balio izan duela, edo balio duela, Pikoen ikasitu nekoa, gero hau zer dute triko batekin nahiko izan zuela. Gero herriaren garrantzia, gero motivazio identitarioa, presioarenak, eta ere baka egiten bada dela. Eta, nuen eskin batean, onartu zuenekoa arazo bat duela, zurea zela kontuan, horretarako mugak apurtu behar zirela askatzeko eta hitz egiteko. Eta hori zitzen da pixka bat rama bildu duna. Osongi. Biografia marraztuak, ez? Bai. Osongi, hor bildu duzulena. Zu ez zara euskaldun berriazik askola hartakoa zana, ez? Ikastolan
Euskaldun berriak? Ez Zuko etxean. Euskaldun zara etxekoa, eta gero txikitan ikastotan edo... Ez, ni hasi nintzenean orduan ustutzela udal hasieratan gaur domikoan zegoenean, plaza horrean. Hor hasi nintzen, urte-bete urtepiko nintzela, gero mugitu zen, ja etxetiko geratzen zitzaigun, eta preso gara hori zuten, etxean modura eta hasi. Ja, kaseta guztia gaztelera zegin dituz, eta gero ja, denborakin nire kabuz, alfabetatu naiz. Eskerrik asko, Joseba. Eta nik komentatu nahi duen pixko batean labur bada ere ikasteko moduak edo sistemak edo trikimailuak esan, edo bueno, akaso zuetako askotxoareko zarete orain euskara ikasten, mailu honetako tituluari erreparatuta ian pentsatuko zenuten formula magiko batzuen berri, behar duela, euskara beriak ikasteko. Ezagik, formula magikorik uste dut ez dagoela, nire garaian, esaten zuten, eta nahiko, txantxa ezaguna zen garaiak bedelen, inaki, gero aikako gazteako hauek esateatea inatzera erabiltzen aikan, eta ez zuten ez ezagutzen Ni Euskaltegira joan nintzenean, hasiera batean esan zieten, ziko egunean egiten zela beti. Bueno, zuek ikasleak, ni irakasle, kaixo, eta, badugu pilula bat euskera ikasteko. Ez dakit, egia esan behar dizuetan ala ez, hau oraindikan fase esperimentalean dagoelako, gauza berria da, oraindikan ez da probatu gehiagin, ausartuko gara, norbaitek nahi aldu probatu pilula magikoa, eta orduan, ateratzen zen hor, ikasle talde horretatikan, bolondreso bat, eta nik, eta orduan ikasleak ematen zion beldur pixka berriz, tobi probatu, eta jaten zuen, eta beria hasten zen, gaizketan primeran subjuntiboan, dena, errokatu guztiak primeran, eta besteak beritzen ziren, edo genditzen nien, hori txantxa zen, gari baten ezaguna ez, Iñaki, zuk ezagutzen duzu hori. Eta hori, formula magikorik ezago. Baina metodoak edo bakoitzak bere sistemak edo bere moduak ikasteko bai izanen dituela. Horatzen dituzue, ezakite, kuadernoetan dena txukutxukuna puntatzea edo ikastea egunero ezakitzen bat hitz eta gero horiek kolokatu egunean zehar edo astean zehar ikasitako hitzak eta esamonteak edo komak dituzue horako metodoak. Ni hasi nintzen, adibidez, nire kusinak erabiltzen zituen ipuin txikiak eskolan bat hasi nintzenean eskolan. Eta hasi nintzen ipuin horiek irakurtzen eta hori izan zen erazerako horrekin eman zidan ulertzeko esaldi motza batzuk eta gero marrazkiekin aldatuz eta ikusiz ikasten ezakit. Adibidez, eta gero, batez ere gero erabiltzen, euskara erabiltzen barreteetan, uste dutela gehien ikasi dudan lekuan. Hori, zinkaruzulako, baina. Euskaltegian sartzen zen bakoitzak,
bla gehiago gana. Privatizatu duzu. Ikaslea zarenean, edo ekan ez egazo, desberdik ikusten. Hemen, irakari nagusiak egon dela duzopizio bat ere bat egiten ez zizik. Baina dira, bi gauza funtsezkoak dira, bi. Euskara, euskarik eskuntza erreza egiteko. Dira, ordena, ez errazazioa ordena egin, izatea metodiko horrekin, ez astea alde bezetik gauzak, eta gero ikasleari ematea aukera autozuzenketarako. Hori zuko ikasletarako, ikasle bati ematen dizunean aukera autozuzenketarako, eguneko 80an asmatzen du zuzen esaten eta zuzen egin. Beraz, soilik bi truko horiekin egiturazkoak dira, ez dira trukotzak ikasteko batintzak edo ikasteko zerbereko, bezik eta ez bat diogu euskararen ordenari muzin egiten, eta ikasleari etikabe ematen bat diogu autozuzenketarako aukera, dispatzen. Horreko zera moderno ekin hori. Hori, momentu bat egon krisi hori, erdietako lagarretako krisi hori, askotan erlazionatu dago horren faltarekin. Iristen baldin badira adrebeskoak, egitura kostiaz dantzan, bestean jakitela ongi edo zuzenan diren, sortzen die horrek seguridadea, sortzen die ezera, eta gainera, ez bat duzu laguntzen, autozuzenetarekin, gero sortzen dira problema. Eta batzuk ez dute rekitzen, ezitasun hori. Iritsi behar da, urratzen ditzara, nire aurrezko horretak. Eta gero guztara, txupau. Euskara dago, txupau. Zortikoa da, baina. Gertatzen hori ez dago, Agian horregatik egon naiz gora bera horrekin, desafio hutsa. Bai euskara ikasten eta bai euskara ikasten. Txunkuna, hartzen eta agian gauza estudiatu. Bekin, segurazki baietz. Hori, metodologiari buruz, ni orain azken urte hauetan lotxak entzenak naiz, baina hasieran gustatzen zait pila bat ere bai euskarrikan egotea metodologia horrekin, ez? Bakigu lehen ez, dira abestiak, dira jolasak, eta denetarik, hau orain ikusiz, nire ustez oso estrategia ona da ikasteko, baina, eskatzen zarenean, ez da erraza, behintzat ez zen, izan zen. Euskaltegian ere ez nahi ikaslegoa izan. Labentegietan ere, jakin nintzen berandu, jakin nintzen baten, eta askotan ez nintzen adire goten. Ez da estrategia, baina gertatu zait eskolan eta leku guztietan. Nik horregatik, nik esplikatu egiten duen euskaltegirik hau. Nik uste hor, azkenean, problema bat dago eta da euskaraz dena ere ez dagoela. Osan hau, zuri gustatzen zaizu ezak izer eta hori ez dago beste euskaraz. Eta orduan egia da, pasatuko duzula bolada bat, baina niretzat ezinbestekoa dena euskara ikasteko. Nik adioz goekale ikusten nuen iztegi batekin, eta hori ez dut ikusten, zergatik euskaldun izan. Goekale momentu batean erabiltzen nuen euskara ikasteko, baina eka egiten zuten eta hitz asko gola, eta nik iztegi batekin ikusten nuen, eta hainbat liburu eta batzutan egunkaria irakurtzen nuen, ikusten nuen telebista, askotan gustoko ez dituen programak, gustoko ez dituen liburuak, eta hori ala da. Hasieran ez dakizu igual da zure euskara mareagatik, edo da
lan txarra dago, gero hori ikasten da bereizten, ere bai. Baina hasieran ez dakizu eta hori pasatu behar dago, zena dute, gaur egun dena den, badago, guain dela 20 urte, guain dela 10 urte, eta dela 30 urte, baina gauza gehiago euskaraz. Digo, esan du, hori ipuinekin, pentsatzen dut pixka bat gustatuko zitzaizula, baina ere zure pasioa izan. Eta negia ere etzan kale, baina, hori zegoen. Eta egongo da. Pixka bat, eskotan, iztegi batik, apuntatzen hitzak, ezagutzen ez dituenak, eta euskara erabiltzen ahalik eta guztietan, eta lotxa erabiltzen. Eta nire zuke inake ipatu duzu hori lotxarena eta akatzena eta hori gana ondo esan behar horrekin, jartzen dut adibidea, hemengo pertsona bat, edo Euskal Herrian jaio da, euskaraz ez dakiena, hitz egiten duenean euskaraz, eta euskaldun herriago da, jakina, daukagu joera nazional bat identifikatzeko ze akats egiten ditugun da, eta tortura da. Baina, kuriosua da, baina beltz batek ikasten badu euskaraz, edo txino batek ikasten badu euskaraz, baloratzen dugu zer dut egiten duen, edozein modutan. Hau da, berdin esan aditu eztik, treseak, tresetak, eta zegizen gauza, baina baloratzen duguna da euskaraz ari gala, inakin esaten zuena, ez? Eta Gasteizen azken aldean topatu nahi, ez da pakistania da edo, baina edu berria eta jasegituan hasi da euskaraz egiten, gutxinan aldezaren egintzen da, eta konturatu da, gehiago saltzen duela euskaraz egin ezkero. Izango du, nik kalkulatzen diot, lehenengo urratxeko bigarren hilabeteko maila. Ez du gehiago, baina egiten du, eta jendeak segitzen di euskaraz, eta martxa betan ikasiko du euskaraz. Ikasiko du urte betean. Eta hori, lehenengoa badin mazara eta ematen du, lotxa dana, gero dago gaztelanaren makulu da, ez ere, ez badaki, gaztelanez eta gitxo. Eta, asko aldatu dira garaiak eta baliabideak eta garai batean liburu batzuk, fotokopiak eta webkamek eta gauza gutxi ere zegoen. Baina, orduan, teknologiagatik esker eta zer esan dezakegu, zer gomendatzen edo, nik gomendatu nuen usti Euskal Herria Irratia entzulea, berabia egiteko batzuna. Gazteizera ez egizten. Internet ez benetan, ezako oso baliagarria izan zen, irratia entzutea, ikastelen nintzenean, eta gaur egun, adibidez, internetarekin, ia edozein gaiari buruz, baude euskaldunak jardunean. Zuri gustatzen badin ez dizu komikia, formula bat, edo futbola, edo zer gauza, gaur egun, kuriositate pixka bat egin baduzu eta alegin pixka bat egiten baduzu, identifikatu bat dituzu zirkulo batzuk, horretaz euskaraz ari ditu. Internetaz bazaizu gustatzen, baude artikuluak, hainbat aldizkaritan, baude aldizkari pila bat, egunkari pila bat, Euskal Herria Irratia eta beste irratia euskaldun batzuk ere. Gaur egun irrati asko entzun ahal dira interneten, ez bakarrik zure herrikoa edo zure auzokoa. Eta orduan, ia edozein gaiari buruz, bilatu ezkero, badago euskaraz hartzea. Eta orduan ondoren baztuko nahi. Inoiz, alde horretatik, inoiz baino bale dago. Bertsoak izate bateako. Nafarroko bertsolari zaite egiten ari da. Asteburuan saioetan eta horrengo astean, astelehenean jara dituzioziak internet, entzuteko, irakurtzeko, adibidez. Eta badu tresna digitalak ere, bertsolak egiteko, bertsolak ikasteko,
media bat dago, oso interesgarria komunikabideekin lotutakoak, berria.info, argia.com, edo bat. Gero Twitterra, adibidez, Twitterra euskeraz dugu, eta gaina nahiko azkar sartu da euskera Twitterren. Mundu mailan bada Twitterren sartu den 32. hizkuntza. Beraz, hori oso markagunita da, eta hori entzutzen ere jende askori esker, jende asko ibili da hor lanean, entzutenak egiten eta modu musutruk eta modu voluntarioan entzuten ere lortzeko eta hori lortu da. Eta beste gauza batzuk ere egiten ari dira euskeraz. Apalabrados dugu famatu hori euskeraz dago, Wikipedian, adibidez, badira 11.000 sarrera berri egin ziren 2011 urtean, eta urtamila bat ziren beste 1.000, beraz horrek esan nahi du, kantitate haundita zari garela, badira enziklopediak, badira hiztegiak, badira umentzako baliabideak ere bai, kirikiri umentzako lehen ipuin interaktiboa, zuk aipatzen zenuen, aplikazioak, irratiak entzuteko telefono mugiko horretan edo ordenagailuaren bidez, Winback aplikazioa. Kaixo, euskera ikasteko, smartphone-etarako aplikazioa bai. Halako tresnak edo eta gehiago daude, eta hor daude erabiltzeko, bai ikasteko eta praktikatzeko ere, eta interesgarriak. Ja, 5 minutu ez zaigu falta, eta ziterritarako, nik uste dut gauza politak eta interesgarriak esan dituzuela, eta bukatzeko nik ezagin, modu divertigarrian edo, anekdotarik edo zerbait divertigarriak aikatzeko zutxo egiten izan dituzu. Beste berdin, ikas prozesuan gertatzen diren gauza divertigarriak. Nahi duzuna edo galdetu edo nahi duzuna egin, etxean zara. Ez gara kexatuko, inorkitearen balduka bat, edo. Eta ez dugunan, bizez, zerbait ikutaren bat. Nik ezagutu nuen lagun batek izan zidara garrati batean. Eta euskaraz da bizitza bezala. Latza, gorra, zanina, mingotza, baina bonita. Batzutan
gauzak ongi egin nahi izateak eramaten gaitu beranteria. Zer bezala bat, 2 basotan. Mundu guztako berzen. Garagardo bat bi edabantzitan, sobera berantean. Beraz, ez kezkatu eskuntza modelarik, izazue eta kezkatu eskuntza. Eta, praktiko, jarriak nahi ditugu, eta ezin ahaztu noski, aizu aldizkaria, ekaren aldizkaria, bikaina, zuia ezagutuko duzuela, baina propaganda egitearen, eta erdiko realdetan, ez da hain fazila, ikarria, eta paskadak eta ariketak, eta gauzak ongi pasatzeko, eta benetan gustura ikasteko. Eta, norbaitek zerbait galderatu nahi bali badu zerbait, bestela hemen utziko dugu. Joseba, zerbait egiatu duzu, edo? Bai, pues esplikatu. Hemendik azketu ikusi. Bildu ditut hemen aipatako errezeta magikoak euskara ikasteko. Lehenengoa aipatu dutena, pilula magikoarena. Inetik aipatzen zituen ordena eta autodoroketa eta desognaren arrisku mortalori. Irratia, ordenara jokozentratzen eta mugikorretako aplikazioak, lotxa galtzearena, lotxarik ez izatea. Edo hemen aipatu ditu, goenkale bere izteiarekin eta beste ikerketa lan hori entzunean bilatzea gauzak eta makroa bere ikutura bilatzea, ez pentsatzea hori gaztereaz modatuko ezina. Eta, harritu nahaz, noinek ez duen esan, herriko poteoa eta herriko festak. Hori ez da egin, da klasikoa. Eta patxarana zeuna, ez? Bai. Bikaina askatzeko. Moduz pixkat errezeta magiko. Errezeta magikorik ez, baina hemen balio duela da, gogoa, ilusioa, kemena, eta hori, konstantzia eta horregotea, eta jakitea ez dela opalitan ematen, kosta bai kosta egiten dela, lortzen aldela noski, eta lortzen da, eta egunero lortzen da, eta garrantzitsuena, hoxena ez da, ahalik guztia ematea, ahalik eta hobekien bizitzeko euskaraz. Eskerrik asko guztioi, eta ongi segi eta segi.